San Miguelan festak hasiera eman diegu, aurten hirurako babesti bileko taldeak bota du txupinazoa, nik uste merezita gainea, eta, hasiera eman diegu. Egun asko dazkagu aurren, eta, espero dut dena ondo jutea. Bai, nik uste gogoa eukitze deula, azken baten urtea luze izaten da, eta eguna eoten geha, egun hau noiz aliatuko tedan, zai. Aste honetan bi egun, gaur da bihar, iganden deskansatuko dugu, kilometroak direlako, eta berriro hasiko geha osteguna, ostirala, larun bata eta igandea. Eta geho, urrungo asten handikan 8 zelebratuko dugu jubilatukin bere eguna. Egun guzti hauek ekintzaz eta ume, gazte, helduentzat denentzat da otokia hirurako festetan, ez da? Bai, adibidez, bihar da gazte festa, umen festa, bazkari bate badago, bikotena, orduan denak sartzen die egun beren. Eta geho, datorren asten de bai, ekintza asko daude, bai. Sagardo daztaketa dela, eta bai. Herritarrei ze eskatzen diozu festa hauetako, ze opa diozu? Nahi detena da disfrutatzea, eta kalera aterat, parte hartu, eta arazok aparkatuta utzi, egun batzutako, eta ondo pasatzea. Eta kanpotik datozten nahi de, berdin, denak elkarrekin ondo ospatuko ditugula festak.